Arratzaldeon, halako mouko girua dago, baina girotzen dugun ingurua bitzat. 18. Artadiko txapelketari hasiera emateagoaz. 4 bikote izango dira. Badakizuen bezala, Euskadiko txapelketan aurrenekoak gelditzen dira nahi, deitzen diogu. Eta abek ez dio uko egin. Haue dira bikoteak. Naiara Manzixidor, Jugatz Oleaga, Itziar eta Izarra Zaolakoak. Biharrengo txandan joko dute Eneko Arbeo eta Mireia Ibabe, Azpeiti eta Bergarakoak. 3. txandan Maite Txapartegi eta Eba Astigarraga, Aizarna eta Azpeiti. Eta 4. txandan Andoni Oruezagasti eta Uxue Kerejeta, Zumarragarrak. Dakizuten bezala urtero hemen izategitu epaimaian Edurne Iturbe eta Imanol Urkizu. Bere lana ondo betetze dute. Besterik gabe, etorri lehendabiziko bikotea. Naiara Manzixidor, 16 urte, eta Jugatz Oleaga 17 urte. Hauek ere, aurten Aizarnan txapela ateata daude. Así que aurrera.
motan, sarri saiatu izan naiz zentzumenekin borrokan, baina ez nuke bizi nahi nizu ez ikustekotan. Usaintzen ezin duguna, usaintzen ohitua gaude, baina usainik onena, oroimenean hor daude. Nola bizi ninteke banik zure usainik gabe, zure usainak baitira nire ametxenen jabe. Entzunezin dugun ura, entzun beharra sarritan, esan beharreko ura, ez da pentsatzen birritan, itzmutuen melodia entzuten dut gehiagitan, zure zainei begira, zuk zer esango irrikan. Zapore garrazaminak dastatzerik ere bada, guazen Espainian zapore, goxota ez dietarra, bimigainen konpasean bihotz baten taupadara, dastatu nahi nuke zure zaporearen balada. Ukitu ezin duguna esku artean hartzean, eskuen korapiloa, zirrara behar zertzean, zure doinuen usaina begiekin dastatzean, gauak zentzua